Zukalde giroan, goxotasun eta ilusio handiz gauzatu dugun proiektua da. Ikasturte honetan, zukaldea martxan jarri dugu. Eta zukaldariak egunero prestatzen ditu aurren bazkariak. Bestalde, jangelak ezberdin du eta etxegiroa eman diegu. Garaian, garaiko bertako produktuak erabiltzen hasi gara. Bost baserrik zuzenean ekartzen dizkigute lehen gaiak. Familiak ere, proiektuaren barne daude. Zarauzko Lakari Kooperatibarekin elkarlanean, elikaduraren inguruko aholkularitza zerbitzu pertsonalizatuak eskaintzea dugu helburu. Guretzat garrantzitsuena, ikasleen ongizatea da. Kalitatezko denbora eskaintzeaz gain, espazio ezberdinak diseinatu ditugu. Zumaiena, beste zerbait da.